pixkat lotza mateit, azkenian hemen bakarrik ganeotia zuei hau kontatzen, 4 urte pasaia, eta por fin podcast bat indet. Ongi etorri Marmarrian podcastea! Por fin. Bueno, ikusiko zuen ez tituluan jartzeu kapitulo 0 zeintzeaz. Eta bueno, zeba sortuet kapitulo 0 hau, azkenian zuei azaltzeko zein naizen da zergatik ingoeten podcast hau. Bueno, ni Ian Ruiz naiz. 21 urte askat, 22 urte esan beretu, baina bueno, hendikan abendurako asko falta da. Ta bueno, pixkat esplikako izuet podcast hau zeba sortueten, eta beste kapitulotan ze ikusiko zuen. Oain dala 4 urte, podcast bat itia pentsatzen nun. Ze nik betian ikan entzun ditut podcastak. Baina asuntua da, enekala oain dikan hostia, ni fundamentua, podcast bat aurrera eramateko. Ze oain dikan ume handitzen. Eta, bueno, lagundenek eston kaka emanien, lagunai, familiai, denai, eston kaka emanien, podcast bat ingo nula, eta, bueno, batian 4 urte pasaia, eta por fin podcast bat indet. Segertatzea, beti eukitu referente bezala, milaka podcast, eta nik nire buruan esaten hon, Ian, eta zeba ez zuk podcast batin? Zeba zuk ez helarazi, zuk pentsatezuna, zuri gustatzea ze ikustezun ze ez? Zeba ez, no? Ze, ni azkenean ez pertsona famatu bat, baina, nik nahi eskubila bakat. Pizkat hildo hortatikan, podcast hau sortuet. Eta, bueno, ze ikusiko zuen urrengo kapitulotan? Berezikin ere lagunak, ze iruditzen zait podcast bat iteko, azeran, gertuko jendeak initiak naturaltasun hori emateula, eta, bueno, nire lagun denak ekarriko ditut, milaka temataz hitzein godeure, pizkat gure bizitzataz, ze horrek interesatuko zaizkizue bazkenean ze anekdota bizitugun, ze gauzasko oso humillantia dira. Baina nik uste, xarma dakala azkenean zuk maitezun jende hori ekartzia, eta pizkat, zuei erakustia, nolakoa da gure bizitza, pertsona normal bat izaten, ze azkenean ez gara ni famatuak, ez dakau diru ikan, eta hori, azkenean helburu horrekin sortuet hau, ilusio pila badekatze, pizkat lotza mateit, azkenean hemen bakarrik ganeotia zuei hau kontatzen, baina, urrengo kapitulotikan aurrea, konpainia aukikoet, eta konpainia hori, konpainia oso nahi izangoa, oaindekan ez dizuet ezer esango, baina hori, azkenean nik uste ibilbide polit bat izango ala, zuekin partekatuko etena, pizka zaila, ze ez dizuet gezurra esango naiz, eta nik kasetaria izan, eta ontaz, hau iten ikasi, pizka palua mateu, eta egia esan segurenik baina jende asko bideo ontatikan atea ingoala, ze aspergarri irutuko zaio, baina gehatze zehazten hoiei, eskerrik asko, egia esan, ze asko eskertzezuet nire proiektu xume hau, azkenean, notatzea ez dala gauza hundi bat, baina bihotzetik anatea zaiten zerbait da, eta asko eskertze zuek hemen ikustia. Eta ez dakiz gehiago kontau, pizkat mailan ikuste zuen kaos hau nahet zuei erakutzi, no? Azkenean ni pertsona arrunt bat naiz, baina iruditzen zait kolore asko askatela erakusteko zuei, eta hemen ikustu zuen bezala, movida asko daude, zuei movida horiek nahi izkizut erakutzik, ezi komuniak, ezi kolore pila, grafitiak, de hecho, grafitian kontua, hau pizkat, niretzako berria da, eta ez dakatu hendikan eskema bat, no? Baina, grafitian kontua, hemen grafitiak ikuste dituzue, grafitiak ez, pinturan potiak, ez dakit nola ditu zaion, marka Marmarrian, hemen, ez dugu inorrekin kolaboratzen, inorrek ez dit dirua ematen, baina, marka Marmarrian, ASMR. Eta, horiekin zegoet, gonbidatu bakoitzakin hitzein da gero, hemen ikuste zuen, mural hontan, ai ama, ia puzka hau gindet, no pasa nada, hemen margotu ingo deu, eta jendeak nahi duna idatziko, bere izena, bere firma nahi duna. Eta hori pixkat, osatzeko, eta erakusteko, podcast hau denak indako zerbait dela, eta horren erakusleio izangoa paret hau. Ez dakit, pixkat ideia originala eritu zitzaiten, ez dakit grafitiak margotzen ina da, grafitero profesionalak ikustabele maia zoe barkau, ze ez dakit grafiti bat iten, baina, zai hau ingo naiz, baina iruditzen zait, denak zerbaitetan kontribuitzeko, ideia original badala, bakoitzak bere sinadura bat ustia, o bere marrazki bat,
no se, guaia iruditzen zait. Ta hori, ez dakit oso emozionauta nago, ez dakit gehiago esan, ez dizuen daire ez txapau, iruditzen zait gauza asko askatela esateko baino bitartean ena hola, ia zer esaten, pixka nervioso nago, gaina jendia dakaten ben ikusten onda. Baina hori, ez dakit, benetan, bihotzetik anatatzereten gauza bada, aspalditikan nekan pentsauta huitia, proiektu bat itia, ze lagun pila askat gauza pila bat iteituena, eta horta dedikatzeiana, da pixkat behaien eredu hartutare bai, ba, nire zerbait dan hori atean, nire proiektu bat, nirea dan zerbait, como parir, pues, he parido mi hijo, hija o hije, oza, azkenian, hau nire zerbait da, nire zeioa dakan zerbait da, gogoan ekan benetan hau atatzeko. Eta, bueno, astu baino lehenuo esango zueda, zeba izan hau marmarrian, a ber, igual etazte kontura, hau. Baino, marmar ian, oza, nire izena daka, marmarrian, bueno, ez daka grazia. Baino, nahi nun izen bat, hola pizkat katxilla, pues, pa que la gente, ba, esatia, ai, pues, marmarrian, tal, ez zerbait, ba, aspergarria. Pizkat, que vaya con la movida, no? Ta, zimaz, honitzen pentsatzen, kriston txapa solta honien laguna, en plan, izen bat berde, tal, familikoa ere bai, iatxetik amotazien, porque ya, es que estaba dando turra bat, en plan, importantia, o sea, oso importantia. Ta, zimaz, nahi nun zerbait, ba, izketan, no? Olako zerbait, olako esan nahiakin zekan hitz bat nahi nun erabili, no? Ta, ba, hori, honitzen uniko jendeak indaola itziten, da malenek guatzen naiz lagun batek esan zila. Boa, eta marmarrian, eta ba, batean, como que begiak irekitzi, oza, begiak olain ziren, ping, eta esan jazta, izen hori. Gaina, ba, horien unai izen bat ola euskera bat ono formala, no? Piskat, euskalkiak nahi nituen erabili, eta azkenean, nera monai piskat erreferentzi inda, ba, nera monak txikitatikan esate zigun, zaiz, azte gain marmarrian, ba, nire lengusina dania eginean, ba, bere etxean, ba, kesue, kotiatzen da, maru jatzen da, bete esate zigun. Zaiz, azte gain marmarrian berriz, eta piskat, ba, horrei erreferentzi ginez, ba, izen hori jartzia aukeratu, eta irutzen zait asko errepresentatzeitela, ze piskat toke ganber hori emateu, eta xarma hori deka. Ta ez dakit, azkenian bereziki eskerrak eman ba, nire laguna eta nire familiai, ze ba, lehen esan dizueten bezala bain dela, 3 urte pentsatzen hasi nintzen proiektu bada, naiz eta urtiak pasata pixkat perezagatik ez garatu, ba, beti eukiet oso presente da nire lagunak eta nire familiak ba, horre ondianei entzuten, igual txorra da bada, ze ez dut Oscar bat nire irabazio, sin más, podcast bat nahi zuten, baino, benetan eskerrak nahi dut eman nire lagunai eta nire familik bai, eta familia bereziki ba, nire gurasoa eta nire amonai, ze nire amonagatik itetau, eredu bezala hartzeko, ze beti animatuit ba, kasetari bezala ba, gauzak ita, da benetan sinisteten hortan ba, fokoa jartzea, eta horrei ba, atope indarrakin ba, kogerla batuta, no? Eta nire gurasoa ere bai, eta nire lagunai. Ze, bueno, ba, behe gabe hau enun ingo, eta enun eukikorez indar hori, ba, kamara baten aurrian, ba, hola, hitzeiteko naturaltasun honekin. Eta, bueno, ez dizuen daik gehiago txapau, ze pila bat hitzein da, supuestamente hau sarrera bada, eta ze esango zuet, ba, kriston emozionauta nagoela, urrengo kapituletako, eta, ba, eoteko, atento, ze gauza berri asko datoz, eta gauza bat ez galdu hori, porque se vienen cositas. Así que mi esker, eta jarraitu marmarrian entzuten ikusten, kontsumitzen edo zer gauza, eta benetan jarraitu zuek nahi zuen hori izaten, ze hortan siniste balin bazue, ba holako gauzak iten bukatzen zuen. Así que mi esker, eta mua! Agur!